txanogorritxo bat. Ei! Nora zoaz? Nire amamaren etxera. Nirekin etorri hobeto. Nora? Bazkaltzera. Bazkalduko dugu? Bai, haragi bigun eta gorria! Oh, zelako belarri handiak dituzu. Zu hobeto entzuteko dira. Oso ietsua zara. Begi handiak ere badituzu. Eta zure aginak erraldoiak dira. Zu hobeto jateko dira. Ez, Ezetz? atza duzu. Neuk? Toria jozoki bat. Eskerrik asko. Ez horregatik. Inozoa. Hau bazan ez bazan, zar dadila kalabazan, eta tera dadila... Gurriako plazan.